Mancha. Parece que somos muy diferentes, ¿no? Como las dos Euskal Herrias. ¿Tú crees que somos tan distintas? Ez dut uste. Horrela saldu gaituzte. Ematen dugu Heidi eta Cruella de Vil, baina uste dut benetan biok daukagula bietatik pizka bat, ez? Zuk badaukazu baserri ukitu bat, eta ni badaukat hiriko ukitu bat, eta zuk badaukazu oso sustrai euskaldunak dituzu, eta nik baditut ez dakit sustrai edo adar espainiarrak eta mundukoak, orduan gauza berdin asko ditugu. Baina honena izango da, zuk azaltzea norden Irantzu Garela Urrestizala. Ni naiz, Irantzu Garela Urrestizala, Bilbon bizi den basauriko emakume bat, feminista eta kasitaria. Horretan, badaukagu puntu amankomun bat, baina senatua bezalako leku gris batek ze ekarpen egin diezaioke feminismoari adibidez. Mira, yo creo que hay que ir a las instituciones a cambiarlas y no a que te cambien a ti. Y yo creo que el feminismo tiene que estar en todas las agendas, en todos los proyectos y en todas las agendas políticas. Porque todas las luchas son luchas de mujeres y todas las reivindicaciones tienen que tener la reivindicación feminista atravesada. Entonces yo creo que este proyecto es un proyecto abertzale de izquierdas y feminista. Por eso me atrevo a ver si podemos llevarlo a Madrid. Lo intentaremos. Si no pesa mucho. Eta Onintxan Beita Maguregi, nor da? Onintxan Beita Maguregi ere kasetaria da, kasetaritza ikasi zuen, baina basaurin jaio beharrean, musikan jaio nintzen ni, eta nire pasio edo, ez dakit, ondienetarikoa bertsolaritza izan da. Bertsolaritzak lotu nahu euskalara eta euskal kulturara bereziki. Eta zu feminista zara? Noski baiet. Feminista naiz, alde batetik, emakume naizelako eta zapalduta nagoelako horregaitik, ez? Orduan, zapalkuntza hori apurtzeko daukadan proiektu politiko anitza, zabala eta ederra feminismoa da. Baina hori baino gehiago. Euskalduna naizen aldetik, euskararen militantea izatera behartuta nago gure hizkuntza bigarren mailako egin dutelako. Euskal Herritarra sentitzen naiz, baina nire karnetean jartzen du Espainiarra naizela eta horren kontra ere burruka egin behar dut. Eta gainera, emakumea naizenez, Espainiar gizonek eta gizon euskaldunek zapaltzen dut. Orduan, kipularen hirukapa horiek nolabait kentzen laguntzen dian proiektua feminismoa da, zapalkuntza guztien kontra edo diskurtso oso interesgarriak dituelako eta mugimendu oso interesgarriak delako. ¿Y qué hace una bertsolari feminista en el Congreso de las Diputadas en Madrid? Duena. Ez da Congreso de las Diputadas, oraindik ere diputados dira agintzen dutenak. Zoritxarrez, oraindik zenbaki bat gara. Legeak esaten du 140 150 izan behar garela, eta hori gara instituzioetan. Hori oso tristea da, erabakiguneetatik kanpo gelditzen gara. Baina gero, erabakiguneetan dauden gizon horiek guri eta gure gorputzari dagozkigun hainbat erabaki hartzen dituzte. Orduan, pentsatu nahi dut Madrilen gaudela aldarrikatzeko gure herriaren etorkizuna guk eta Euskal Herrian erabaki behar dugula, eta argi usteko biharretziko Euskal Herri libre horretan pertsona libreak eta gorputz libreak biziko direla. Pues sí, resulta que somos mucho más parecidas de lo que podía pensar cualquiera, ¿no? Bai, iaia fakultatean duen. Nik uste dut azkenean hau izango dela hautagai militanten botoen emaitza baino destinoa, horrelako zerbait. Bueno, y también un proyecto, ¿no? Bai. El proyecto de una Euskal Herria independiente, de izquierdas y feminista. Bai, eta euskalduna, dudari gabe. Eta nik uste dut proiektu hori guk konpartitzen dugun moduan, jende askok konpartituko duela gurekin. Pues ojalá. Bai, ez hauteskundeetan bakarrik, kalean ere bai ez. Proiektu asko zere globalagoa delako. Making of.